Herritarren arteko bizikidetza bermatze aldera Mundakako udalak araudi berria onartu du eta beste hainbat gauzaren artean eskala ibiltza debekatuko dute Mundakan. Horrez gain, kalean alkoholdun edariak kontsumitzeak izuna izango du. Mundakako udalak herritarren arteko bizikidetza hobetzea du helburu eta hortarako ordenantza jarri du martxan, bertan hainbat neurri hartzen dira eta hien artean agian polemika gehien sortu duena, hemendik aurrera kalean diru eske ibiltzea debekaturik egongo da. Txarto entxe dago. Bai. Niretzako bai. Hori txarto. Bai. Segaitxik. Segaitxik pekali da dalantzako. Ni ikusten dut ondo dauela, kasu batzutan. Normalean jendea eskatzen badu, no te otro remedio. Ez dut uste oso itxurosoa danik inori debekatzea kalean eskatzea. Lan ez dago eta zer egin kontuzu. Jan egin behar duzu. Ebrela konbarri bada, emonen bida. Baina beste atzuri ez. Ez. Zanuri ez. Ze drogintako edo zentako gura dago. Ez tegila? Diru ez tekona bierren bideu, bier. Bai. Da horre, Herrik espadau, bierra petitzau. Ez dut uste inor borondatez txiro bihurtu danik, ez? eta adi zeren ordenantzak zigorrak ere hartzen ditu bere baitan larritasunaren arabera 3.000 eurokoak ere izan daitezke. Gehiagi. Pesate dute ja multi zela, ikusin bida non bizitzen da hori morroi edo Andri edo dana dauen atxan hori, apurtzu bete segimentu bat, apurtzu bete abisa ondo, eze txikako gehiago. Akago, ja, lurperatzea ere bakarrik falta. Eskale asko egoten dira Mundakako kaleetan. Mundekan zot ikusenik, batzutan bai, ikusi do batzuk, egon da baltzatzu bat, baina 10 kasuek eskazak hemen. Ez. Nik ez dut inoiz ikusi. Ez dago eskinezti zibiltzen esko. Elizan egoten ziren da de prohibieron. Laporak ez dituz nahi? Gutxinez, gutxi eskatzen diruak. Si hay necesidad, hay que pedir, antes que robar. Ni be bai entzun dut hori, baltza batzu, emon lagundu eta ostantzen ostuen bidot, eta ez du gure ostu. Hori ez da gauzie. Lapurtzea baino 1000 aldiz hobea eskatzea, ez? Gaur Mundakan eta bier non izango da. Hemendik aurrera Mundakako bizilagunak lasaiago biziko zareten daren susmoa dakozu edo. Bueno, ondo biziko zak hemen, tranqui. Eskale egaz edo eskale barik antzeko biziko zaria zuek. Bai. Udalak adierazitakoaren arabera gutxinaka egokitzen joango da ordenantza herriak dituen beharrei. Auskalo, akaso hemendik urte batzuetara bizimodu hobea izango dute Mundakako bizilagunek. Mundakatik Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.